Eusko ikaskuntzaren tarteak ohitura eta ausadioak ekarriko dizkigu beste behin ere. Herri askotan iauteriak ari dira ospatzen aste hontan eta bestetik aste bukaerak ekarriko diguna Santa Ageda festa. Horrekin hasiko gara, nortzen Santa Ageda festaren berezitasunak, altsasun esate baterako nola ospatzen duten guzti horiek kontatuko dizkigu folklorean aditua den Aritzi Bainezek. Eta hasteko Ageda martiriaren historia gogorarazi digu. Aritzi Bainez. Bueno, Santa Ageda zen, santua izan baino lehenago, Italiako neska gazte bat zen, oso derra, eta hintzen handia bere edertasuna, Quintinianoren, senatariaren gana ere heldu zela horren berri, ez, bere edertasun horren berri. Eta bere emaztetzat hartu nahi izan zuen, baina Santa Agedak argi zuen bere bizitza erlijioari eskaini diziola, ez? Kristoren ganako fede handia zuen eta ez zuen onartu Quintinianoren proposamen hori, ez? Ezkontzeko proposamen hori. Eta Quintiniano senataria asko haserretu zen eta orduan torturatu egin zuen Santa Ageda. Eta tortura horietako batean infamatu egin zen bularra moztu zion, ez? Horietako tortura batean eta Jainkoaren fede hori eskertzeko edo San Pedro agertu mezitzaion Santa Agedari eta sendatu egin zuen, ez? Eta ikusi zuenean sendatua zegoela, Quintiniano are gehiago haserretu zen, torturatzen jarritu zen, eta azkenean erabaki zuen erretzea, eta horregatik da Santa Ageda martiria, debozio asko izan zaio Euskal Herrian Santa Agedari, eta Euskal Herriko patroietako bat ere. Olentzero, maskaradak, iauteriak eta Santa Ageda bera neguko jaien barruan kokatzen ditugu. Hori defendatzen du behintzat Aritzi Bainezek. Euskal Herrian neguan egiten diren jaiek badute amankomunean zeo zer badituzte ospakizunetan badaude amankomunetan egiten diren zenbait ekitaldi, ez? Eta Santa Agedan ere bai, iauterietan ere, Olentzeron ere aipatu izan dugu behin baino gehiagotan puska biltzena, ez? Hori, Santa Agedaren oinarrian hori dago, etxe joatearena afaritarako jatekoak eskatzeko, ez? Hori alde batetik eta horren truke, zer eskaintzen diote, ez, afaltzeko produktuak eskatzen dituzten horiek, normalean abestiak, ez? Eta oso famatuak dira, Santa Agedan egiten diren abestiak, milaka kopla daude, gainera, segun zein etxetara jaten diren koroak, moldatu egiten dituzte kopla horiek, etxeko jaunari, etxeko andreari, semeari, alabari, tabernariari, eta urtero ere, ohitura izaten zen herrietan, kopla horiek aldatzeko orain, geratu zaizkigu batzuk, ohiturazkoak bezala, ez, eta horiek errepikatzen dira gehien bat, baina, izaten da urtero koplak aldatzen dituenik, ez. Gero, gehien bat gizonezkoek parte hartzen zutela horietako, jai hauetan edo eske hauetan, hori ere aldatu egin da, eta normalean urtero izaten zuten ibilbide bera, ez. Zeukaten orden bat, zein etxetara joan lehenago, zeinetara ondoren, eta hori errespetatzen zen normalean. Eta, ezaugarri hauek errepikatzen ziren normalean, bai Olentzerotan, Santa Agedan, iauterietan, eta normalean, ezaugarri hauek daude jai horien artean. Puska biltzea edo eskean ibiltze hori duten neguko jai hauek gauza amankomun bezala, baina Santa Ageda jaiak baditu besterik ere. Batez ere Santa Agedan indar handiago hartzen dute zenbait ezaugarrik, ez? Adibidez, eskean joate horrez gain, eskil jotzeak egiten ziren Santa Ageda bezperan eta Santa Ageda egunean herri askotan. Eskil jotzeak egiten ziren beste jai batzuetan ere, baina diotenez Santa Agedan egiten zirenak
eta hain zuzen ere, santuaren ganako depozio hori erakusteko, inoiz baino alaiagoak eta luzeagoak izaten ziren eskil-jotze horiek, eta esaten zuten, espiritu txarrak usatzeko eta izaten zirela. Eta gero, abesten diren bitartean, makilak erabiltzen dira, eta, beste eske batzuetan, eta kostazio batzuetan ere erabiliko ziren, baina Santagedan geratu da hori, ohitura eta tradizio gisa, ez? Eta horrek alde batetik zalantzari gabe, abestien erritmoa markatzeko balio du, askotan, orain musikaz lagunduta daude koroak, baina askotan, ahotsarekin bakarrik egiten zituzten eske horiek, eta, makileen erritmoak balio zuten zuzen ere hori, guztiek aldi berean abestali izateko, eta bestalde ere esaten omen da, eta nola, neguko jaietan ere garrantzi izaten du horrek, ez gutxika natura esnatzen ari da, eta horretarako errituak ere ugaritzen dira garai hauetan, eta makileekin lurra esnatzeko nahi hori ere adierazten omen du makil jotze horrek. Eta aipatzeko modukoa izan daiteke Altsasuko kasua. Kintoen jaia da eta prestaketak oso aurretik egiten dituzte, oso aurretik hasten dituzte. Azpimarragarri ere plazan dantzatzen duten 8koa. Nafarroan agian, Santageda ospatzen den herrietan, ospe handiena lortu dena Altsasu da, ez? Hor, zenbait herritan, izaten ziren txikien taldeak, gero helduagoen taldeak, eskean jaten zirenak, Altsasun adibidez kintoak dira, ez? Ateatzen direnak, etxe eskean, eta hor, nahiko lehen herri txikiago izanen zen Altsasu, gero handiagotu eginda, eta esan dezakegu, eremu urbanoa dela, ez? Eta horrek ere aldatu du ohitura. Eta etxe jaten dira, baina esaterako gauza berezi bat dago Altsasun, eta jaten dira izara handi batekin, ez? Agian etxe bateko laugarren pisutik botatzen dizkieten gauzak hartzeko. Gero errege egunez egiten dute, errege eta erreginak hautatu, ez? Kintoen artean, eta hori elizan egiten dute, eta orduan hautatutako gizon horiek dira jaia antolatzeko ardura dutenak. Eta gero, Santagedan Altsasun zeozer berezi baldin badago hori da Altsasuko 8koa. Hori egiten dute arratsaldez, Santageda egunez, eta berriz izaten da hori, gero jaten dira makile handi batekin, opilak eta tortak eta ematen dizkieten puska guztiak bertan eskegita eramateko, eta egun garrantzitsua izaten dira, bizpahiru egun garrantzitsu izaten dira Altsasun, Santagedaren ingurukoa. Hori Altsasun egiten dutena, urteen buruan ohitura horiek aldatuz joan dira, batez ere azken 30 urteetan. Aritzi Bainez. Lehenago, herri inguruetan egiten ziren jaien artean kokatzen da Santageda, eta gero, jaia hauek guztiak batez ere aldatu dira hirietan, ez? Hirietara ekarri dira jai horiek, eta, inguru horren aldaketak ere ekarri ditu jaian aldaketa, ez? Igual, hiri batean, beharra ere ez dago puska biltzea egiteko, ez? Jendeak behar adina izaten baitu, eta ez da beharrezko etxe eskean ibiltze hori, batez ere 60. hamarkatik aurrera ikastolek hartu zuten Santageda eskean ibiltzeko ardura, eta lehen esan badugu normalean 14 urtetik gorako gizonek zeukatela ohore esan, baina eskean ibiltzeko ohore hori hau ere aldatu indela, ez? Orain aurrak ere sartu dira, eta hirietan batez ere aurrak dira ohitura honi eusten diotenak, ikastoletako ikasleak izaten direlako, eta gero ere mistoak bihurtu direla koro horiek, eta aipatu duguna, normalean Iruinean adibidez, ateratzen diren koroak ez da biltzala eskean, baizik eta, besterik gabe abesten, haien besteko doainak erakusten, eta hori besterik. Eta hasieran esaten genizuen, Santageda jaiaz gain, iauteriak ere hartuko genituela. Ituran eta Zubietan gaur bertan dute jai edo egun handia.
50 jo aldun dabiltza, alde batetik bestera, eta horietako bat dugu Jose Mari Faguaga. Aspaldiko iturari jarraiki ostegunean bertan hasi ziren ilauteriak eta hasteko txekorra hil zuten Jose Mari Faguaga. Hemen guk aretxia deitzen du txekorra hemen txekor bat hiltzen da urtero, eta txekor hori oain dela urte pila bat, hogeita gehiago urte, hemen bertan hiltzen zen, hemen hiltegi txiki bat dago, oainik konservatzen da, baina ez da ibiltzen baina, eta hemen bertan hiltzen zen aretxia o txekorra, ez duket ulesteko, eta hor, txekorra hiltzen zen egun hortan, izaten zen, inauteen hasierako ostegun hori, ez? Bueno, inauteen aurreko ostegun hori. Eta ostegun hortan, geroi, txekorra hiltzen egoten ziren jende horiek eta seinali bat, zerbaiten seinali egiteko, hasitzen osteguna gauien afari egiten. Eta oainik ere segitzen da afari hori egiten, ostegunakin, oain nahiz eta aretxia hiltegien hiltzen da baina ez da ikitik herrien hil, baina hori konservatzen da baina segitzen dugu ohitur horrekin ostegunean egiten. Geroia, hortik ja pasatzen gara lamueta gauera. Eta lamueta gauen, lamueta gauean afariakin azten gara, eta hortik antzin astizken arteño, urrengo astizken arteño, segidan, goizean gozaltzetik hasi, eta gauen aguantatzen den bitarte, segi hor. Ostegunetik dabiltza joare horiekin, baina esandakoa gaur egun handia dute, 12:30 aldera hasi dira martxan. 12:30 aldia, ordu bat baino leheno hasi behar da. Normalian beraiek ere, hortizkota zeriteko, ordu biak aldeko etortzen die. Orduan, bitarte hortan, herri guztiri buelta hemen batzaio, puska bilu, puskak deitzen duen jirori egin, eta gero berez haien bila joan berda, eta ordu bateko hasi beharko litzak abintzat, ez? Eta pentsatzen da hasiko garela ordu batak baino lehenago ibiltzen, ez? Jose Mari Faguagak izan digu beretzat sentimenduz betetako eguna dela, oso egun berezia, Jose Mari Faguaga. Ni behintzat pertsonalki urte guztiko egunik onenako hauez dira, ez? Eta, lan nahi berduzu, baina ez dakit, beste sentimentu bat daukazu egun hauekin, ez? Festak eta berdin dira, ez? Uda partean eta beste gero joaldunen egun ere egiten dugu eta idena, baina hori diferente dira, ez? Eta gero horre elkarte bat ganbara bat daukagu, ordenak elkartzen gara gaztez, zarra xeguk eta eskonduk eta eskongabeak eta denak, eta giro, ez dakit, etxeko giro bat bezala, baina herri guztiko girua etxeko giro bat izartuta bezala, ez? Eta oso politia da. Eta gaurkoa esanik ez, horre elkartzen genean aurtizkokin eta zuritakokin hori niretza bentsat pertsonalki izugarria da, ez? Horre urte guztian igual ikusi ziren pertsonak eta elkartzen zeran da dena joarekin da izugarrizko hortzare bai, ez? Hainbeste igual izango dira deneta izango da 40 joaldun, eta horretekin nik beti barren bena nago jotzen, eta handiken ikusten dut, baina kanpotik ikusti ere politia izango litzeke. Horixe beraz, gure gaurko eusko ikaskuntzaren tartea. Informazio gehiago nahi baldin baduzue, irubikoitza.euskoikaskuntza.org interneteko gunera jo dezakezue.